Eko proiektua Eskoriatzare Txabaletan sortzen den proiektu bat da. Proiektuaren helburuetariko bat, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetan gizarte trebetasunen inguruko programa bat martxan jartzea da. Gero nerabezaroan izango dituzten zailtasunen aurrean tresnak eskaintzeko asmoarekin. Orduan, parte hartuko dute, momentu honetan uste 12 hezitzaile ditugula, eta Arrasateko 5. eta 6. mailako ikasle guztiak izango dira parte hartuko dutenak. Zergatik 5. eta 6. mailetan, adin honetan, umea maleablea dauka bere burmuineko zonalde bat oso permeablea esan dezagun. Orduan, hor barneratu ditzake, orain hezitzaileek beraiei ematen nahi dizkieten erramintxak. Eta erramintxa horiek barneratuta dituzten denean, ja hasten doazenean edo DBH-era helduko dienerako tal depresioa, erabakiak hartzea, beraien irudia nolakoa den, ezetza esateko kapazitatea hori, edo baietza esatea, baina beraien erabakiak barne hartuta. Konstiente izan da zer erabakitzen ari diren. Eta ingo diren dinamika guztien horien artean hori da baimenduko zaiena. Ekon bai gazela hezkuntzako eremu ezberdinetatik gatozen jentia, bai kirol monitoriak, bai kale hezitzaileak, bai ludoteketan eta bai gazte lekuetan dagoen jentia. Eta honegatik iruditzen jaku importantea komentatzea bai, ekok daukon alkantze hau hezkuntza formaletik kanpo heltzen dela, eta bai ekon jasotako guzti hau bai entrenamentutan, bai gaztelekuetan, bai gaztetxokotan eta bai kale hezitzaileek dien pertsonak aplika aldabila, bertan ikasitako hau, orduan badauko efektu biderkatzaile hau proiektu honek. Eta hau oso garrantzitsua iruditzen jaku, gizartean hezkuntza formala bakarrik ez da, eta hezkuntza formaletik kanpo beste denbora asko dago ikasleekin egon ahal izateko.